betikoa, ez? Azken finean energiaren gaiak, ba, bueno, Sailburu Tapiaren departamentuan daude, baina guri ere, ba, gure departamentuan, ba, ingurumen arloan, ba, dagokigu zerbait esatia horri buruz. Baina Garoñakin gertatzen dena da, ez dago gure lurraldean, aparte dago, eta orduan gure kompetentzia ez da. Beraz, guk esaten dugu eta gu aldarrikatzen duguna beti bera da. Itxi egin behar dela, ze Garoña ba, oso zaharkituta dagoen zentral bat da, lehenengo generazioko zentral bat, eta orduan bere bizitza bete du, beraz itxi egin behar da. Ez duguna ulertzen da, segatik hainbeste saltza hemendikara, hainbeste hilabete gabiltza, entzuten gauza bat eta hurrengo egunean kontrakoa. Orduan hori benetan ez da ezin da onartu eta bai ez Sailburu Tapiak eta bai nik beti eta jarraituko dugu berdin reklamatzen ba horren itxiera. Bueno, ez gure zatia ondo doa. Gure zatia Gipuzkoako zatia guk kudeatzen dugu enkomenda baten bitartez. Baina ez da nahiko. Hortan daukagu aurrera doa sobraz, nahi eta naiz eta euki problemaren bat, eta naiz eta larria izan, Zumarragako tunelean gertatu zan bezala, gure obrak aurrera doaz. Arazo garrantzitsuena da, ba, korapiloa, Bergarako korapiloa lizitatu gabe dagoela. Eta hori da, bai, zatitxo bat, bai, lizitatu zuten, baina beste guztiak ez, eta sei zati dauz. Eta sei zati horiek beharrezkoa dira, ze horregatik korapilo deitzen da, ze korapilo, benetan korapilo bihurtzeko zorian dago. Eta ez badute lizitatzen denok, tramo guztiak, korapilo horietako sei tramoak, 600 milioi suposatzen dira, eta estatuko gobernuak lizitatu beharko lituzke, ba, ezin dugu gure politika garraio, ba, merkantziaz garraiatzeko, ero pertsonak bideiatzeko. Beharrezkoa da korapilo hori ateratzea, lehenbailehen, eta horrek bai kezkatzen gaitu, ze bai oztopatzen du beste garraio politika bat egiteko aukerak.